inszenatoki baten inguruan ero, ez? Holako inszenatoki surrealista baten inguruan ero, ez? Itzulera batero markatuko zuen halako giro dekadentero, ez dekadente da, baina, bueno, bintzat, herria, gure Euskal Herria hau nolan ikusten dudan, bintzat markatuko zuen irudi batero behar nuen, ez? Eta horretan, ba, bueno, topo ginuen, ba, Picassoren Gernikan azaltzen den zaldi horrekin, ez? Baina da ez da, ez da Troiako zaldia bezalako, ez? Hau, zaldi garaitu bada, ez? Eta bertan bizi diren biztanleen inguruan hitz egin nahi nuen, ez? Eta azken finean, gustote badago la horren atzean ez dakit irudi surrealistaz betetako da kontzeptu bat eta behar nuela benetan gauza errales eta gaur egungo gizartean dagoen gatazka horren inguruan hitz egiteko, ez hau da errealismoa eta surrealismoa nahasteko kontzeptu hori da. Baztertua dagoen gizartak baztertu dituen ahots horiek ero gerturatzeko ni uste literatura hitza bera ba bide egokia dela, ez? Eta badago hemen Picasso esaldi honetan badago autokritika eskutu bat, ez? Hau da, ni bakin nire jarrera zein den, ez? Baina bertan azaltzen den pertsonaia, nahiz eta nigandik oso urruti egon, uste dut ondo eramango nintzala berakin, ez? Hau da, elkarri barkatzeko gai izango gehiago. Egia esan, ez dago, nik uste dut ez dagoela, estilo ezberdintasun askorik bada irigorri bat liburu hartatik eta Picassoren zaldian tarte honetan ero, ez? Bien arteko ero, ez? Batek, zoriontasunerako ero, behintzat, utopia bat plasmatzen zuen, bide bat plasmatzen zuen eta honek adibidez kontrakoa adierazten du, ez? Itzulera, ez? Eszeptizismo hori, eskortasun hori ero, ez? Ez dut uste errepikatuko dudanik estilo honek. Egia esan disfrutatu egin dute. Novela idazten azken finean berriro topatzea, hau da, ordenagailuaren alboan, parean eta beldur guzti horiek entzea. Behin aurreko diskoa hoteleko kantuak bukatzerakoan eta bertan nik uste dut halako beti sufritu izan dut, ez? Hau da, sortzen eta grabatzen eta egia esan orain onartzen dut, ez? Onartzen ditut nire mugak onartzen ditut. Eta egia esan behin norberak bere mugak onartzen dituenean eta zertarako gai den eta gai ez den ikusten duenean uste dut disfrutatzeko une heltzen dela, ez? Eta niri hori gertatu zait liburu honekin, ez? Eibar hiri armatu bat izan da, ez? Edonork zeukan hemen eskopeta bat eta halako gauzak egin zitzaken, ez? Ero okerragoak, eskerak ezila gertatu, ez? Baina nik uste dut badagoela hor, ez? Zuloaren, hau da, kainoiaren zuloa, badago hor animismoarekin eta bai, egoera animikoarekin lotutako metafora bada Eibar, ez? Zuloa bera, ez? Azken finean nik uste dut badala ongi pasatzeko liburu bat, baina bere krudeltasun hortan, ez? Hau da, ironia zorrotz horrekin, ez? Hau da, gauza, ba, balore askorik ez daukaten gauzetaz barre egin, baina balorea daukaten gauza horiek heldu eta benetan gordin bilakatu, ez? Gordin eta kezkatzeko modukoak, ez? Lehen desertoraren zalantzak. Gurtzen dugun ilobia bihurtu da berria. Urak oinak freskatzen dizkigu. Suetenak burua berotu. Garesti zaigu odolaren prezioa. Ardo zahararen parekoa. Ez du inork malkorik isuri aspaldion. Ganibetak zorrosten ditugu teiatu azpiko eskutua. Baldin eta erretakoa berkiltzka altzen bada. Aregi gordina zaigulaket zainetan itokinak dituena. Begietara so egiten diogu elkarri, salatuko gaituen keinu baten bila. Eta gero urrundu egiten da begirada. Izua ediren dugun izukeriaz. Eta gero kipula zuritzen dugu, izaki garen edo ez garen jakiteko.